Kaixo, ariketa honetan egin behar duguna da gasen konstantea bere balioa ezagutzen dugu, dela 0,82 atmosfera litro zati kelvin eta mol, eta pasa behar dugu nazioarteko sistemara. Horretarako ematen dizkiguten datuak hauek dira. Atmosfera bat direla 1,013 bideramar berbos paskal. Metro kubiko bat direla 10 litro. Orduan, egingo duguna izango da, pixkanaka ikasi dugun bezala. Egingo duguna izango da atmosfera hauek paskaletara pasatzeko, beti bezala, egingo duguna da atmosferak simplifikatu alizateko izendatzailean. Eta zenbakitzailean paskal. Eta beraien artean ezagutzen dugun funtzioa, erlazioa. Kasu honetan badakigu atmosfera bat direla paskal guzti hauek. Honekin atmosferarekin simplifikatzen dira, eta momentuz dauzkat paskal, litro, kelvin, mol. Hurrengo pausua litzateke litro hauek metro kubikotara pasatzea. Orduan, horretarako litro hauek zenbakitzailean dauden, simplifikatzeko zenbakitzailean. Eta metro kubikoak goian, zenbakitzailean. Orduan, beraien arteko erlazioa zein da? Badakigu metro kubiko bat 1000 litro direla. Modu honetan, litro hauekin simplifikatzen dira, eta dauzkat, momentu honetan, paskal, metro kubiko, kelvin, mol. Eta guzti hau, fijatzen baldin bagara, momentu honetan ja nazioarteko sisteman gaude. Zer egindako genuke? 0,82 bider 1,013 bideramar berbos, zati 10 berriru. Guzti hau egiten baldin badegu, lortzen dugun datua da 8,31. Unitateak paskal, metro kubiko, zati kelvin eta mol. Baina badakigu, eta jarraituko dut, badakigu paskal, parentesis artean, paskal da presioa, beraz da indarra zati azalera. Ondorioz, litzateke newton zati metro karratu. Orduan, interesatzen zaigu modu honetan adieraztea, eta orduan jarraituko genuke 8,31 newton zati metro karratu bider metro kubiko eta zati kelvin eta mol. Hemen metro karratu hauek eta metro kubiko hauek simplifikatu ditzakegu. Metro karratu da hemendik 3 hau simplifikatzen da, gelditzen zaigu metro, eta metro karratu hauek simplifikatzen dira. Berez, daukaguna da 8,91 newton bider metro, gogoratzen baldin baduzue lana eta guzti hori, dira joule. Orduan, J, joule, energia, lana, zati, kelvin eta mol. Eta hau litzateke gasen konstantea nazioarteko sistemaren unitateetan adierazteko, egin beharko genuke prozedura guztia. Edozein zalantza baldin badaukazu, idatzi iruzkinetan eta ahalik bezain pronto erantzungo dizut. Venga, animo, hau benetan erreza da. Beste bat arte.